Nafarroak 254 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 58 Iruñerrian erregistratu dira. Txertaketari esker 5. olatu horretan ospitaleratutako positiboak 8%tik 2% murriztu dira. Iruñeko udalak 1.500.000 euro baino gehiago inbertitzen ari da energia eraginkortasuneko, irisgarritasuneko eta patioak hobetzeko lanetan ikastetxe publikoetan. Koronavirusaren krisiak bereziki kaltetutako 601 nekazarik eta enpresa txiki eta ertainek 1.400.000 euro jasoko dituzte salbuespeneko laguntzetan. Lekunberrik abisualdea industria aldeko handitzea amaitu du 1.000.000 euroko inbertsioarekin eskualdeko industria jardueraren berpiztean beste urrats bat emanez. 112ko kontingentzia areto berri batek bermatuko du Nafarroko larrialdi zerbitzuaren funtzionamendu iraunkorra. Nafarroko jatorrizko deituraren kontseilu arautzaileak Reino Gurmetek eta Nafarroko Ostalaritzako kooperatibak udako freskoen 2. edizioa foru komunitateko 20 terraza baino gehiagotara eraman dute. Erronkari, Ribaforada, Leire eta Lekunberri kultur programaren hurrengo agertokiak.